erakusketa honek berez bi iturburu dauzkala. Alde batetik Julian Armendarizen bilduma, eta bestalde batetik Luis Gasca Gipuzkoako Foru Aldundiaren edo bilduma. Orduan, biak edo nolabait dira abiapuntua erakusketa hau edo osatzeko. Julian Armendarizen bilduman edo gehien bat jasotzen dena da komikien irudiak, baina originalak, behintzat horrei ematen zaio garrantzia. Eta Luis Gasca Foru Aldundiko bilduma horretan gehien bat ematen zaio garrantzia edo azpimarratzen dena da komikien publikazioa bera. Hori horrela entzun da dirudi agian hiriko fikzio hauek edo dela komikiaren inguruko erakusketa bat, baina azpimarratu nahi duguna da ez dela komikiari buruzko erakusketa bat. Komikia da abiapuntua, iturburua, bai, baina garrantzitsuena da nolabait komiki horrek edo zenolako eragina duen eta nola islatu den urteetan zehar, hau da, sortu zen momentu horretatik edo hirietan, bai estetikoki, bai lenguaiari dagokionez eta guztia. Komikia sortzen da 20. mendearen hasieran, 1904, esan dezagun, eta koinziditzen du denboran hirien zabalkundearekin, ez? 20. mendearen hasierako boom horrekin edo. Orduan, bai konpartitzen dutela nolabait, desorden hori edo hiriak sortzen diren momentu hori, eta hori oso ondo islatzen da momentu horretako egunkarietan adibidez, ezta? Egunkarietan agertzen dira sarritan komikiak eta da. Gero bestalde ere zerikusi zuzena dauka publizitatearekin adibidez, ez? Komiki bat hartzen bali baduzu, dago testua eta irudia. Askotan ere, hiritik pasirangoa zenean, irudia daude noski, baina baita ere testuak zein digute gure ingurune hori, ez? Orduan bada horrelako harreman zuzen bat guzti horren artean. Hori oso argi ikusten da, du komiki bat hartzen dezunean, nolabait daukazu horrelako begirada orokor bat, ez da? Orduan, hiriari buruz edo hitz egiten duzunean, edo hiria berara ikusten duzunean, orokortasun batez hitz egiten duzu. Egia da, zati desberdina daudela, komikian bezala, baina orokortasun hori edo hartzen dutela. Eta gero bai, garrantzia ere eman diogula ez bakarrikan, hiria eta komikiaren arteko ideia horri edo erlazio horri, eta baita ere, nolabait, formalki ere garrantzia eman nahi izan diogu komikiaren egituraketari edo, ezta? Hau da, nola dagon osatua. Orduan oso bitxia da eta egia da, ez ikusten da, komikia nolabait dela retikula bitartez edo retikula oinarritzat hartuz edo egiten den irudi eta testu bat, ezta? Horrelako obra bat. Eta kurioso da, nolabait mendebaldean edo mendebaldeko kulturan narrazioak urte luzetan zehar horrela osatu ziren. Berpizkunde garai arte, ez? Berpizkunde garaian ja bertan bera gelditu zen, eta orduan gaur egun nolabait mantentzen da erretikularen kontu hori komikietan bakarrik. Orduan, badago horrelako erlazio bat hiria eta gizartearen artean eta komikiaren artean. Dizu edan bezala hasieran, iturburu horietan, hau da, bi bilduma horietan, dauden ataletan edo ikus daitezke hainbat eta hainbat publikazio eta original, hainbat komikilariena, baina egia da baita ere saiatu gara nolabait pixka bat zerbait espezifikoa egiten erakusketa honekiko. Hau da, egia da badaudela hainbat artista, gero komentatuko ditugunak, baina badaude 3 bereziki egin dituztela obrak edo erakusketa honetarako. Alde batetik Judas Arriatak egin du horrelako mural bat. Beste bat hemen atzean duzuena Javi Royok eginda. Eta gero Frantses Torresek egin du horrelako instalazio moduko bat hemen Donostian eta ingurunean oso ezaguna den topo edo trenaren inguruan. Nik azpimarratuko nituzke, gehien bat, bi
pixka bat ere erantzuten diotenak ere komikiaren historiari eta ikus daitezkenak oso ondo garapen hori edo nola eman den. Alde batetik dago Push Wagner deituriko komikilari bat, berak 1969-tik 1975 argitaratu zuen komiki bat, Soft City deituriko bat. Eta orduan hemen ikus daitezke garai horretako komiki guzti horiek eta baita ere berak 2008an edo egindako animazio bat horren inguruan. Hor esplikatzen dena da, edo komiki horretan agertzen dena da Soft City deituriko hiri bat, non bertako jendea, bertako biztanleak, rutina batean sartuta daude, nolabait, etengabe ari dira gauza berak egiten, mugimendu berak, etxetik lanera, lanetik etxera, eta denak gainera gauza bera egiten dute, eta hori egin ahal izateko pilula bat hartu behar dute goizean goiz. Life deituriko pilula bat. Pixka bat dihoa horren inguruan, nola hiri horiek batzutan bihur daitezken zerbait zapaltzailea, oso grisa askotan eta badauka horrelako sentsazio, agobioarekin edo zerrikusian dauka sentsazio. Eta bestalde batetik baita ere garai horretakoa dago Archigram deituriko talde bat, berez dela Londresen garai batean egondako arkitekto talde bat. Nahiko bitxia da, segia da, bereek plantatutako gauza gehienak utopian geratu ziren, hau da, oso gutxi egin zituzten, baina interesgarria da ikustea pixka bat beraien proposamenak edo zeintzu ziren. Bosgarren zenbaki horretan Metropolis deiturikoa hor adibidez garrantzia ematen diote hiriaren bizi baldintzei, baina bizi baldintza egokie, hau da, saiatzen direna da nolabait utopia horren bitartez edo hiri horietan bizi diren pertsonen bizi baldintzak hobetzen. Bereziki komunikabidei begira eta hainbat kontu. Orduan dira nolabait bi aldeak, baina biek edo erantzuten diote justo komikiaren garairik edo garrantzitsuenari edo behintzat edapen oso zabala izan zuenari dela 60-70 hamarkadan pop artearekin edo batera izan zuelako nahiko bultzada handia. Erakusketa honekin batera, Ganbara Aretoan Juan Carlos Egilorren inguruko erakusketa bat, ez da atzera begirako bat, eta ez zer, gehien bada omenaldi bat, ez? Bizkat aprobetxatuz hau egingo genuela, eta orain dela gutxi hiltzen ez, egin nahi izan dugu omenaldi txiki bat, ez da? Oso garrantzitsua da gainera bai erakusketa honetan eta bai goiko Ganbarako erakusketan diseinua eta muntaia. Kasu honetan Albaro Matxinbarrenari eskatu genion hau egiteko, ez da nolabait saiatu dena da baita ere guzti hori irudikatzen baita ere material egoki batekin, ez? Edo behintzat komikiarekin batera joan daiteken edo beretzako egokia izan daiteken material horrekin, ez? Kartoia dela edo paperarekin zerikusia duen hori, ez da.